Eta dana. Jarraitxu ingo dugu, Gurekin dakauze ontxe Imanol Zabaleta eta Irati Labaien, eta eurak aurkeztuko eskue Euskara Aventura egitasmoa entzun daukiko dozue, baina, zehaztasun gehiagokin eta eurona da hitza. Egunon, nire izena Irati da, bera Imanol, eta etorri gara Euskara Aventura proiektua pixkat azaltzera edo, bai. Ez dakit denak dakizuen zer den Euskara Aventura, hor Jokinek esan du bertigoa emateziola 3. edizioa zelako, imaginatu, bigarren edizioa oraindik egin gabe nola gatozen, Baina, ez dakinarentzat, lehengo urteko azaroan egin zen espedizio ibiltari bat da Euskara Aventura, bai, uztailaren 1-tik 31 bitartean oinez, ia gehiena oinez egin zen ibilbide bat, bai, 7 lurraldeak, 7 hiriburuak zeharkatu zituena, eta, denera 783 kilometro, gutxi gora bera, ia 500 kilometro oinez egin zituzten, bai? 110 gazte etorri zian azkenean, gure helburua 120 bazan ere, aurten 120 jutea espero dugu. Orduan, 16-17 urte bitarteko gazteak izan dira, eta espedizio honetan parte hartzeko lekua lortu egin behar izan dute. Hau da denak, lan bat bialdu behar izan dute, bai? Lan bat eta motivazio gutun bat. Bai, orduan, hori igual aurreratuko dizuet. Pixkat egituratu dugu, guaingo aurkezpena, aurkibide honetan, bai, gutxi gora esplikatuko dizuet nik zer den Euskara Aventura, elkartea, ze helburu dauzkagun, bai, pixka bat 2018ko espedizioan izandako gazteak, lantaldea eta barra aurkeztuko dizkizuegu, baita ere, gure helburuetako bat zen euskararen erabilera sustatze hortan, ze protokolo izan ditugun eta ze ekintza egin ditugun pixka xehetasun gehiokin adieraziko dizkizuegu. Beste balore batzuk ere izan ditugu Euskara Aventuran, eta horiek naiz eta gainetik bada ere uste dugu inportantea dela azaleratzea, bai? Eta gero azkenik, aurrengo edizioa izango dena, emango dena 2019an pixkat aurkeztuko dizuegu, edo zein izan diren gure aldaketa txikiak, eta azkenik ondorio batzuk, bai? Hau da Euskara Aventura elkartea osatzen dugun kuadrilla edo taldea, bai? Denak oso desberdinak geha, bai, euskalgintzatik, horregatik ere ni pixkat bertigo pixkatekin nago hemen, ze ni ez nator euskalgintzatik, euskara zalea, naiz, euskalduna naiz, baina, Imanol eta biok ez gabiltza mundu honetan. Orduan, guk galdera bat egin genion gure buruari, eta izan zen, zer egin dezakegu guk gure txikitasunetik euskararen erabilera hori sustatzeko. Eta orduan hor taldean bazeuden, garai batean rutak etzala egin zuten batzuk, eta esan zuten, interesgarria izango zen, ja existitzen zen proiektu hori Euskal Herrian egitea eta euskeraz egitea. Orduan, utxetik hasitako zerbait zen, pixkanaka, 2017ko urtarrian hasi ginen ja serio jartzen, eta urte terdian lortu genuen, lehengo urteko uztailean espedizio hau aurrera ateratzea. Helburuak anitzak dira, bat edo lehena bada euskararen sustapena bultzatzea, Euskara Aventura hitzak dioen bezala, baina hala ere ez da helburu bakarra izan guretzat. Badago, adibidez, guretzat garrantzitsua zen euskal gazten artean sare bat sortzea. Ez bakarrikan oso euskaldunak dian zonaldetakoak, baizik eta ezain euskaldunak dian zonaldetakok, edo iparraldekoak, edo Nafarroa, Euskal Autonomia Erkidegoa, pixka bat sare bat sortzea beraien artean, ezta? Hortaz aparte, Euskal Herriaren ezagutza kulturala, mendiak, ibaia, azkenean gurutzatu dugu Euskal Herri osoa, eta hori kulturalki eta hori dena garrantzitsua iruditzen zaigu. Ezagutza hortan sakontzea, eta azkenik balore osasuntsu batzuk sustatzea, genero berdintasunean, ingurumenaren zaintzan, zaborren kudeaketa, baditugu hor, balore osasuntsu batzuk ere iruditzen zaigunak espedizio honetatik edo honek bultza zitzakeenak, ezta? Gutxo gara. Eta lehenengoa egin deno, Imanolei pasako diotitza.
Bueno, nik oin aurkeztu behar dizuet, zeinekin egin genuen bidai hau, ez? Zeintzuk izan zian gure iziokitarrak, gure parte hartzaileak, espedizioan termino berri bat sortu genuen, eta hau dira iziokitarrak. Eta horrek badauka jatorria, agian jakingo ezue, Domiliaga Kukuiako monastegiko euskaraz topatu zean lehenengo hitzak, guek aiutu ez dugu, izioki dugu, izioki horren esanahia ez dago oso argi zer da, baina guk interpretatu dugu dela piztu. Orduan, zeintzuk piztu ditugu, ez? Eta gure helburuetako bat zen errespetatzea biztanleriaren proportzioak gure parte hartzaileen gan, ez? Nahi genitun, Euskal Herriak daukan diversitate hori gutxi gorera proportzionalki mantendu, eta berez, helburuak izango liratezken proportzioak dira hemen agertzen dianak, eta ze lortu genuen, hor ikusten da, ez? Zenbat parte hartzaile izan genitun herrialde bakoitzetik. Eta diasporatik ere izan genitun bi. Bat Patagoniatik eta beste bat Washingtonetik. Bakoitza historia oso interesgarriarekin, euskaraz nola ikasi zuten eta nondik. Hori jo nebaldin bazute hurrengo pausan kontatuko. Eta, gure bide lagun hauek ere, Euskal Herriko diversitate hori jatorrian azaldu nahi genuen bezala, argi eta garbi ikusi zen baita ere, behaien euskararekiko harreman horretan, kriston diversitatea izan genuela, ez? Orduan, hemen grafika honetatik bakarrik nahi dut gauza bat behiratzea, 135 dauka euskara eskolako hizkuntza bezala, eta 131, hau da, eren batek euskara irakasleekin bakarrik erabiltzen du. Vale? Orduan, hori bai zala guretzako xehetu beharreko harri bat. Oie danak nahi genituen euskaraz hitz egiten jarri. Irateri pasako jo berriz zen mikroa. Guk ireki genituen edo lana, hau da, gazteek edo iziokitarroiek doainik izango zuten hilabeteko espedizio honetan, doainik da dena, bai? Orduan, eskatu genien lan bat. Eta lan bat 3 gaien inguruan. Lehena, euskara eta zure herria, euskara eta itsasoa eta euskara eta emakumea. 3 gai horietako bat hartu edo askok egin zituzten 2 gai hartutako lanak, 5 formatotan bialdu zitzazketen, eta hauek dira 5 formatoak, historikoa izan ziteken, literarioa, ikusentzunezkoa, musikala eta plastikoa. Orduan, denera 129 lan jaso genitun, aurten pixkat gehiago, baina geroago azalduko dugu, gehienak historiko literarioak, baina ikustezazuen baita pixkat danetik jaso genula, eta hori izan gure helburua baita ere, askotan danak ez gea onak idazten, o danak ez gea onak marrazten, orduan, hori ere isladatu nahi genuen, edo saritu nola baita esateko. Gero hortaz aparte, espedizioan juntzan lantaldea ere iruditzen zaigu klabeetako bat izan zela. Hor, juntzian hezitzaileak edo begiraleak, juntzian gidariak, erizain bat geneukan, fisio bat geneukan, mediku bat zijoan baita ere, eta hor, 100 gora kurrikulum jaso genitun, eta hortzat guretzat interesgarria zen baita, implikazioa deukitzea jende horrek, ez orduan, benetan azpimarratu nahi egun zerbait da, talde hau gabe, etzan seguramente alako espedizio bateako, eta, egin genuen saio bat baita ere espedizio horretikan, asteburu bat, azkenean gu bagen euskan protokolo desberdinak, euskararen protokoloa gerogo adiraziko duguna, jazarpen bat balin bat zegoen zer egin, sexu eraso bat balin bat zegoen zer egin, zaborra kudeatzeko beste protokolo bat ere bageneukan, hor Imanol aditua da hortan, hori ere zehaztuta geneukan, orduan guk nahi genuen azan taldea egin eta bereik jakin egoera bakoitzen, zer egin, ez? Azkenean jende asko mugitu behar genuen, eta bintzat gure filosofia edo trasladatu nahi genuen ekipoari, ez da? Eta bereziki eta azkeneko gauza, azkenen honen guztin gainetik, eta gure helburuak genitu, baina azkenen horren gainetik zegoen segurtasuna. Azkenen 140 pertsona askotan karreteratik, eta hori ere nahi genuen garbi gelitzea, gauza guztien gainetik segurtasuna zeola, eta azkenen adin txikikoak dira, eta responsabilidad bat geneukala, ez da? Orduan hori, gainetik zegoen, igual, hor esplikatu ditut, leheno, helburu desberdinak geneuzkala, eta adibidez, helburu bakoitzan pila bat gauza esan ditzakegu, baina iruditzen egun, gaurko formato hontan, zentratuko ginela bereziki
euskerarako helburu hortan, bai, pixka bat publikoari atxik egokitzeko eta bar. Bai. Oso, no? Ja iratik pixkat aurreratu du, euskara gai garrantzitsua zanez, guk ja bagenezkarren gure erramintak ez, nola jorratuko deu, gaztelaniaz bizidian gazte hauek euskarara nola karriko ditugu, eta bar. Orduan gu genituen gure neurriak, eta oin azalduko izkizuegu zentzuk izan zen gure neurri horiek, baina gure neurriez gain, nahi gabe, sortu ziren baita ere ostean, espedizioa eta gero, giltzarriak izan ziren gauza batzuk. Eta horiek ere, pixka laburbildu ditugu aurkezpenean. Orduan, gure neurrietako lehena irati maiuzu bai? Bai. Izan zen, espedizioa baino lehenago, gazte iziokitar danek sinatu bar izan zuten konpromezu bat, eta konpromezu horretako 3. puntua zen, espreski, espedizioaren filosofiari jarraiki euskeraz mintzatuko naiz 1 euro. Orduan hau, bazetorren sinatuta hasieratik. Honek ez zuen bermatu hasierako egunetan gaztetxoek euskeraz egitea, baina, bintzat, hori irakurri eta sinatu bere izan zuten, da baze honor, atzean. Bigarrena, taldekako banaketa, guri, aurkeztu zeanak aurkeztu, lanak zuzendu, Eusko Ikaskuntzaren laguntza hori giltzarri izan zen, eta sortu zitzaigun azkenengo lista definitibori 110 iziokitarroiekin guk taldeak sortu behar izan genituen, eta taldetarako baita ere irizpide batzuk jarraitu genituen, eta hizkuntzarena bai izan zela garrantzitsua, ez? Erdal ingurutatik datozenak, ahalik eta beti ziurtatu euskal ingurutatik datorren norbait edo pare bat edo 3 edo izatea talde berdinean. Lagunak izandakoak bazetozen espedizioa elkarrekin, talde ezberdinetan. Horiek hizkuntza ohitura batzuekin datoz, eta hori ahalik eta banatuen egin duen, ez? Orduan, hor pentsaket egontzean irizpide asko kontuan hartu genituenak hori bermatzeko. Irati? Bai, guk, karo, aurrez, igual emaiozu bai, Imanol, bai, genuzkan guk hasi aurretik, inkluso lantaldearekin batu ginean eta hori, bagenukan euskerako protokolo bat, jagozak hitzartuak genituenak, bai? Gero, espedizioan sortutako dinamikak ere sortu zian, eta oso garrantzitsuk izan zian gure ustetan, bai? Hasieratikan eta ibilbide guztian zehar presente geneukana zan, ez genitula gauzak forzatuko, bai? Hau da, onartu behar genula baita ere, errealidade desberdinetatik zetorren jendea zala, orduan ez ginen ibiliko, euskeraz, ez genuen hortik sartu nahi. Orduan, askotan esatu, venga, ze sinatu dezue? Zuek sinatu zuen, ardura bat badago, baina ez genuen forzatu nahi. Hortaz aparte, hasieratikan hitzartutako dinamika batzuk ere bageneuzkan, denak ez zian eguneko unen bete, adibidez lehenengoa, goizero esaera azar bat jartzea, bageneukan arbela bat, eta hor esaera azar bat jartzea eguneroko geneukan bat gainera, baina azkenen erdizka bete zan hau, baina hori bageneukan protokoloen barruan. Gero komunikabideekin nolakoa izango zen hartu emana. Garo, gazteek gurik esan genien, zuek beti euskeraz egin. Bai, balin bada Radio Euskadi edo teleberria gazteleraz, itzultzeko mekanismoak badituzte. Orduan, alden neurrian euskeraz egingo dugu. Bai, gero adibidez, San Millán delako goiara junginean, baita ere onartu behar da, errealidade desberdin badala. Orduan, hori ere naturaltasunez hartza ere, pentsatu genuen ez gasiko itzultzen herri hoxan, ez da realidade bat, ez da. Orduan, olako gauzak naturaltasunakin hartu, baina altzen neurrian, behintzat komunikabidekin, dena euskeraz zitea. Gero hizkuntza paisaia, musika, sortutako materiala jolasak euskeraz izatea, batzutan, igual Shakira entzun nahi zuten, baita ere onargarria zan, ez? Baina, eguneko portzentaia handian, euskeraz izatea musika eta hori bultzatzea. Realitatetik gehiagin urrundu gabe ere. Eta gero azkenik hor sortuztean dinamika batzuk, iruditzekola 3 reskatatu ditugu hor, adibidez txapena, Imanolek komentatu du taldetan banatuta zeudela, orduan dinamika bat izan zen, taldean nahi zuenak eta aukerazkoa zen, gehu elkartupek txapa batzuk eman zizkiguten, datxegit edo molat, balako gauza mordo bat zeuden, eta hori jartzen zuenak, asumitzen zuen, egun hortan euskarari eutxiko ziola. Beha izango zela euskarari eutxiko ziona taldean.
Beste bat adibidez argazkiena, hau amaieran aplikatu zen, orduan, bueno, igual gehiago landu beharko dugu hurrengorako, baina bazan, igual batek, gazte batek, erdal joera zeukan beste norbait hartu eta argazki bat ateratzen zuten, bai? Selfie bat ateratzen zuten eta taldeari bidali behar zioten. Orduan, beraiek hori zan nolabait akordio bat bien artean, egun hortan mintzat euskeraz egingo zutena, ez da? Edo saiatuko zela eusten euskera bi horien artean. Bai? Eta gero azkenik, eta nik uste hemen bai, hau puntu garrantzitsu bat zela, influencerrena hor jarri dugu, bazeuden taldean naturalki dauden liderrak. Bai? Eta lider horien artean, bazeuden batzuk beti erderaz zaiziala. Orduan, horiekin pare bat aldiz elkartu ginen, eta pixkat sartu ginen berai, zuek liderrak ez, baina tendentzia markatzen dezue. Orduan, mesez lagundu zuen laguntza behar dugu, eta bai nik uste hor, beraiek ardura hori sentitu zutela, bai, eta garrantzitsu sentitu zian, eta hor, nik uste askotan giro bat egon zala beraietan, bai? Eta gainera, gerora, beraiekin harreman estua daukagu, bai? Eta gerora ere, hauek, Euskaraldian, tuiteatzen, pasada bat. Orduan, hau da, zaken nola esplikatu. Bai, alduntze bat egon zen beraietan, bai? Beti erdera zaizian, hauek beti erdera zaizian. Eta elkarren artean euskara zaizian bukaerako. Orduan, bueno, hori garrantzitsu, nik uste garrantzizko honetakoa izan zela, bai. Eta gero, bueno, hau ja askarrengoet. Hor, igual badakizue, baina, bueno, lurralde desberdinetan, lurralde bakoitzeko, errealitate soziolinguistikoa azaltzeko, lagun hauek etorri zian, bai, esplikatzea, bai, Xuberoan, Baxi Nafarroan, Araban, Lapurdin, Gipuzkoan, eta Bizkaian baita ere, bai. Egia esan, oso eskertuta gaudez, espedizio guztien zehar jende pilo batek parte hartuztun, eta, bueno, egia esan, eskertzeko besteik ez gaude, egia esan. Eta gero baita ere, euskal erreferenteak, bai, ez dakit, musikariak, kirolariak, dantzariak, bai, guk nahi genuen baita ere euskara lotzea, ez bakarrik hizkuntzarekin, baizik, eta jende hau euskaraz bizi dela, eta jende honek ere euskaraz egiten ditula gauzak, eta referente batzuk dira. Bai. Eta, bueno, horiek izan zen nahita edo prestatuta genitun, gure erramintak edo. Eta gero, ostean, espedizioa aztetik pasatak berrizatzea begiratuta, konturatu ginen, gontziala beste faktore batzuk ere oso giltzarriak izan zirenak, ez? Eta saiatu gera, 5 puntu hauetan labur biltzen. Lehena, askorentzat, askok ez zuten Euskal Herria ezagutzen. Euskal Herria zen, igual liburuan, ikusitako zerbait, 7 probintzioi, euskara hitz egiten da, leku batzutan. Baina, askok igual ez duten sekula euskaraz bizitzan herri baten hanka jarri. Orduan, prozesu hori, eta ikustea, gaude herriek euskaraz bizitianak. Edo Euskal herri baten bizitzean horiek, papaten Nafarroko Lizarrati pasatuta. Ostras, hemen zenbat dakite euskara? Hain gutxi? Gaude hain ondo, ez? Egontzan hor, errealidadearen kontzientziazio bat, ez? Eta guri hori iruditu zitzaigun izan zela, xoke bat, bezala, ez? Askorentzat, posible da euskaraz bizi, edo, ez gaude bat ere ondo, Euskal Herriaren leku askotan, ez? Orduan, hori izan iruditu zitzaigula puntu oso garrantzitsu bat, ikusi, sentitu, entzun, eta behaien gauz. Bigarren puntua izan zen, berriz ere, iratik esan duen bezala, urdin taldea. Urdin taldea hau, bazetorren prest, bazetorren aukeraketan ere kontzientzia linguistiko hori izan zela irizpide bat, ez? Nahi dugu Euskararekiko harreman berezi badaukan jendea, eta hau, hirugarren puntu hau, bigarren puntu hau, hirugarren puntuarekin dela oinez egunero. Oinez egunero? Bakizute zenbat ordu dian oinez egunero, bata bestean onduan hitz egiten. Orduan hor, egontzan, kriston trukea. Urdinak, edo xerpak, begiraleak, gaztetxoekin hitz egiten. Eta hitz egite horretan zeuden 11.000 gai, baina euskera ere bai. Eta orduan, hor, galdetuta, eta nola bizu zute zuek euskera edo, zenbat egiten dezute edo, ez mehatxu iratik esan duen hori irakasle bezala euskera zein, ez, beste gabe galdetu. Ez,
5 minutu ditugu, orduan, azkartu bernez. Baina bai, hori iruditu zitzaigun izan zela klabea, ez? Aurrera goaz, oinez, aire freskoan ez dago estrukturarik, ez daude klase barruan, eta, bueno, bai izan zuela bere eragina, ez? Eta Irati zureak dira beste bi puntuak. Horrengoa igual saldatu egingo ez, hori, euskal estereotipoak apurtu hori da pixka bat lehen esan deguna, bai? Gonbidatu genuen jendea eta gainera gonbidapena onartu zuten, pilo batek, pixka bat, hori, euskaraz egiten dituzte beraien gauzak, bai, hip-hopa edo Patri Espinarraiz pilotaria edo bai, dantza garaikideko referenteak dianak eta euskaraz bizi dianak eta horientzat, guretzat klabea zan horiek, ere parte hartzea, bai. Gero sare sozialak eta komunikabideak eta bai, guretzat bai garrantzitsua izan dela, hori leheno ez dakite nola izena zuen, baina oihartzun bat izatea, bai? Eta gazteak ere, sentitu zian, beraien herrietako komunikabideetan oihartzun bat egiten, eta ahaldundu egin zian zentzu hortan baita ere, ezta? Eta inkluso, igual horrez dagoela, baina, sare sozialak ere guk erabili nahi izan ditugu, batzutan badira arrisku bat, baina izan daitezke baita potentziala eduki dezakete, bai? Eta gero, igual Imanolek pasa degun inkesta bat duela 2 aste pasa genuen eta gaur aurkezteko moduan gaude. Zergatik, gaudelako oso konektatuak eta eskatzen diezu, menga mesedez erantzun inkesta hau eta ditugu, igual 60. Bai? Osa hori hori ere sarearen barruan, ez? Sortu du familia bat. Posible da gaur egun mezu bat idatzi, eta, erantzun inkesta hau, eta begirale izaten zu, begirale bakoitza bere taldeari, eta hurrengo guneko 70 marrak erantzun dute. Duela 2 aste elkartu ginen, igual inkesta bat, nola ingo den inkesta bat aurkezteko eta, igual bai, ez, eta, igual ja, Imanolek. Berez gaina bai mamian sartu bargea, orduan, hau edea pixkat gure ondorioak, ez? Hau da fresko-freskoa, ointxe, ateatako inkesta bat, pasean astea, oin dela 2 aste elkartu ginen pixkat hau martxan jartzeko, eta gaztetxoek izan ditue aste bat erantzuteko. Orduan, inkesta oso azkar egindako galdera sorta bata, bale? Orduan, hemen linguista baldin bazabete, seguru, izango zen dituzketela 11.000 ideia hobetzeko, baina, gune egin una zan pixkat, behaien pertzepzioa, ez? Gazteena pertzepzioa Euskara Abentura baino lehen, eta Euskara Abentura eta gero. Izan da giltzarri zozena hori duzu aldatu alda Euskararekiko harreman hori Euskara Abentura gatika. Orduan, banatu ditugu probintziaka, dia bataz bestekoak, eta eskala dakaztute 0-tik 10, 5-tik hasi du, baina berez 0-raino iristen da. Eta galdetzen genien azan, nola moldatzen zinen lehen euskaraz, nola moldatzen zara orain euskaraz, Euskara Abentura eta 7 hilabetetara. Eta, ikusten dezute, Gipuzkoarrak onenak, baina beste danak atzetikan gora. Bai Arabarra, bai Naparrak eta bai Bizkaitarrak, behaien pertzepzioan hobetu da behaien euskera, ez? Eta hori, ze ondo, ez? Bintzat hori, konfiantza maila altuagoa daukate hizkuntzarekiko. Hurrengoa, zenbat hitz egiten dezute orain euskaraz? Hau ere, pertzepzioan oinarrituta, ez da inor junor belarria jartzea eta neurtzera, behaien pertzepzioa da, baina behira baita ere. Gipuzkoarrek ez dute asko igoz, ja asko egitez duten, baina beste danek, Arabarre biratu, Bizkaitarrak eta pasatu gintuen. Eta Nafarrotarrak, eta denek daukaten irudipena da, gehiago egiten dutela, Euskara Abentura eta gero euskaraz. Zenbateko motivazioa euskaraz mintzatzeko, baita ere, azkenean baloreak erlatiboa dira. Guri garrantzitsuna iruditzen zitzaigun zen tendentzia, ez? Eta ikusten da hor denek gora egin dutela. Orduan, geho beste galdera bat egin diogu, eta da, Euskara Abenturak hizkuntza ohiturak aldatu zizkizun. Eta 170 batek esaten du, bai, orain euskaraz gehiago egiten dut. Aukera genuen baita ere, bai, orain erdaraz gehiago egiten dut. Hori, ez zuen inorre aukeratu. Ez, Euskara Abenturan parte hartu baino lehenago bezala erabiltzen dut euskara eta erdara, eta ez dakit. Eta orduan, esaten zu, bazepena ez, 25 baten dezteu eraginik izan. Baina, jatorria begiratuzkeo, ikusten dugu 25 horren gehiengoa ez berdin egiten dut Gipuzkoarra diala. Eta Gipuzkoarrek asko egitez duten lehen, eta oin egitute asko. Baina geho erdal inguruetatik etorri zitezkenak, Araba, Nafarroa eta Bizkaiko gehienak Bilbo ingurutik zetozenak,
horiek danek Arabako lagina txikia zen. Igual oain, eguna pasala, gero eta gero airea erantzuten, orduan. Baina, bueno, esan, 180 gora, erdali inguruetakoek, bai sentitzen dutela, euskaraz gehiago egiten dutela, ez? Horrengo irati? Igual pasatu ja denborakin, ez? Baina, bueno, hemen baita ere, zeinekin aldatu dituzu hizkuntza ohiturak, bai gelditu zegula nahiko argi da Euskara Abenturan sortu diren harreman berriak, euskara sortu direla eta gazte horiek mantentzen dituztela harreman horiek euskaraz. Gero baita ere, aukera bezala bazaukaten, Euskara Abenturan nerekin etorretako lagun zaharrekin aldatu alditut hizkuntza ohiturak eta hor 150 batek bai aldatu ditu. Claro, galdera honetan kontuan izan behar da, ez zirala denak etorri lagun batekin, ez? Orduan, galdera banatu barko genuke klaster hori eta behi bakarri galdetu. Baina, bai, eta kalean lehenengo hitz euskaraz egiten saiatzen naiz, 160ak, hor bai egondala zozo mugitu da, ez? Gero, galdera hau, hola pixka bildurra batu, baina azalduko izuet, nola aldatu dira zure euskararen erabilera eta euskararekiko motivazioa Euskara Abenturan zehar eta gero? Orduan, galdetzen genuna zen, Euskara Abentura baino lehen eta gero, hemen grafikan daukagu urtarrila 2018, martxoa 2019, Euskara Abentura erdian. Eta grafiko dena dia berdina, bale? Eta egiten duguna da, batzuentzako aukera zen berdin mantendu dut, beste batzuentzako Euskara Abenturan pilo egin nuen euskaraz, baino berriz ere Euskara Abentura bukatuta itzuli naiz berriz ere lehengo maila berdinera. Beste egoera bat zen, Euskara Abenturan egian erderaz egin dut, baino ostean piztu naiz. Eta piztu hori eta gero, edo berriro itzuli naiz berdinera, edo jarraitu dut, Euskara Abentura eta gero, piztu nintzen, eta gero igotzen jarraitu dut. Hor bazan baita ere Euskara Abentura piztu nintzen, baina pixkanaka banijoa geisten, berriz ere ohiturak ez ditut guztiz aldatu. Euskara Abenturan piztu nintzen, eta igotzen jarraitu dut. Edo Euskara Abenturan pilo bat piztu nintzen, eta jarraitzen dut hipermega motibatu euskaraz hitz egiteko. Vale? Orduan, aukera horiek eman genizkien, eta erantzunak izan dira hauek. Hau da, gaur goizean ateata, 75 erantzun dute 100-etik. Ez, 110 izan genitu, baina baja batzuk egon zen, bidaian, sortzi baja edo. Eta 150 batek esateu bai iziokin nintzen, eta ostenaka, pixkanaka igotzen ari naiz nire euskararen erabilpena. Urdin hauek dira irabazi ez ditugunak, berdin mantentzen dut nire hizkuntza ohiturak, gehienak iputxak. Orduan, zer konporta. Eta iziokin nintzen, momentuan Euskara Abenturan edo Euskara Abentura eta gero, baina nire berdintasunera itzuli naiz. Hauek izan dira irabaziak, hau denak. Iziokin nintzen bertan edo ostean, edo pilo bat motibatuta nago eta jarraitzen dut euskaraz egiten, baita amonakin bai ez du nahi egiten. Edo iziokin nintzen eta jeisten nijoa pixkanak. Baina, orokorrean, kolore hauetan nahi genituen adirazi, irabazki, euskarara gehiago hurbildu diren horiek, ez? Eta, hoxe, uste dut, bai? Bai, nik uste dut sarea pasatuko dudala bestela ja, ostiko eta belateko bai. Baina baloreak igual gauza batzuk, bai, bale, hori, bai, garrantzitsua iruditzen zaigu baita, egin ditugula ekintzak ere, hemengo puntu hauek, sustatzeko, bai. Adibidez, berdintasunaren kasuan, bai, hasi ginen etxetik. Bai, etxetik hau da guk 8 talden, behintzat oreka bat egoten, bilera eta juten ginean behintzat egoten neska bat mutil bat, eta etxetik hasi ginen lehenago, ze askotan errexena da egingo ditu gauzak, baina guk ere esaten genuen, guk ere aldatu behar ditu gauza hauek, ez da? Eta, hitzaldi bat egin bardanean binak atortzea eta denek eukitzea, hitz egiteko aukera, eta bar. Bai, zaborraren kudeaketa iruditzet oso garrantzitsua izan zela espedizioan, bereziki Manole Kriston lan egintzulako hor protokolo bat sortzen, bai, bera hortan aditua da, orduan kalkulatu genuen, hau da, zaborra banatu genuen eta gainera pixatu. Orduan hor estadistikak, bukaeran estadistikak genuzkan, toneladatik gora zabor eta gainera beraiek ere esaten zuten, igual, nola zan, organikoa adibidez, igual herri bazuan ez zen organikoa botatzeko, ez? Eta igual garbitzea tokatzen zitzaiena, ez duen, eta zeingo dugu organikoik ez da, ez? Baina ja bazegon kontzientzia bat, ez? Hori zatitzekoa eta hori dena, en fin, eta azkenean bidean, egin genitula ekintza bat baino gehiago, beste baloreak sustatzeko, pixka eta aurrea jongo ga, bestela. Bai, urrengo edizioari begira,
uste dugu gauza batzuk oso ondo egin genitula eta oihartzuna ere izan du eta bigarren espedizio bat egongo da, beraz, ze ondo egin dugun seinale bada. Baina badaude beste gauza batzuk aldatu nahi ditugunak. Bai, eta adibidez hemen jarri ditugu batzuk. Bai, adibidez, iparraldeko jende gehiago sartzea. Bai, zergatik askok ez dakitelako gazteleraz. Adibidez, guk ikusi genuen eta adibide bat sartzeko ze oso polita da. Bai. Washingtoneko mutila hau etorri izan, eta Washingtoneko mutil honek hitz egin hori ingelesa, euskera eta holandesa. Gazteleraz etzekin. Orduan, sartu genuen oso kontzienteki Bizkaiko oso zonalde erdalduneko pertsona batekin. Eta gaina, bagenekin, biak zeuzkatela afizio berdinak. Bueno, lagun minak egin ziren. Lagun minak egin ziren, eta, karo, guk atzetikan ibiltzen eta euskara zentzuten genitun, eta esaten nuen, bakarrik bi hauengatik espedizioak merezi izan du. Ez, orduan, eta orduan iparraldeko jende horrek, sartzea iritzegu oso garrantzitsua, ze euskalduntzen du taldea. Zergatik, ez dakitelako gazteleraz gehienek. Bai. Eta diasporakoak, bai, diasporakoak, bai, eta hor zailagoa da baita, baina, bueno, saiatuko gara, bai. Gero, Euskal Estereotipoetan dauden gonbidatuak, bueno, pixka bat lehen aipatu duguna, bai, guretzat garrantzitsua da, eskolatik kanpora ere euskaraz bizi dela eta gauza izugarriak egiten direla erakustea, bai, Handiako zuzendaria Aitor Arregi azkeneko momentun etorri izan, eta iruditze, bueno, etorri izan, entzan gukin dut erdi horrela, pelikula ikusi genuen, eta ez? Eta hori, gero euskararekin lotura gutxiago duten gaiak. Hau adibidez, bai txertatu dugu urrengo urteko espedizion lanen gaietan adibidez euskaraia zeharkako bezala dijoa. Ez da euskara eta zure baizik eta adibidez migrazioak eta testigantzak. Edo, ez tegio zan, Imano lagunduko jaztu? Azken ekologikoa planteatu denun, eta azkena errima eta ritmoa. Orduan izan zen, gai bat soziala, beste gurumenarekin zer ikusia zukana, aztarna ekologikoa, eta azkena errima eta ritmoa, dantza, musika, nestunak hori garatzeko. Orduan, pixka bat atera nahi genuen baita ere euskara, eta bai, pixka bat, hau da, euskara ez izango dira lanak, baina beste gai batzutan. Eta, bueno, ondorioak, hemen aipatu ditugu batzuk, 1000 atera daitezke ez, azkenen 31 egun izan zian, 31 bizipen, eta, bueno, euskararen erabileran, zerbait eragin degula iruditzen zaigu. Sare bat, hau da, emozio hietatik, euskara baina ez dute, askok ez du ikusten eskolako zerbait izango balitz bezala. Bai, eta gero hori, sare bat sortu dugu, izugarria da. Honetzat hori da, izugarria, beraien artean dagoen ni ez nago WhatsApp taldeetan, ez dut egon nahi, baina badirudi izugarria dela. Festetako beditzen hori da. Eta elkartzen dira gaiti. Hori da, sareakoa, gero, oihartzuna ere, guk uste dugu hor komunikazio talde bat geneukan bi persona komunikazioan adituak direnak, ni ez naiz, ez Imanol ere gutxi, baina hor, komunikabideetan eta izugarrizko lana egin dutenak. Eta, gero baita ere eskerrak eman, hemen zaudete batzuk lagundu diguzuenak pilo bat, eta azkenean hori gutxetik hasi ginen, baina, jendeak lagundu gaitu, pilo bat. Eskerrak gola zendaten ingo du. Kriston lana izan zen, atejokako kriston lana, zegu gure lanak ditugu, bai, orduan, atejoka, erakunde, eta ja azkeneko minutu bat bakarrik izango da. Eta hau egin behar dut? Seguro. Igual minuto taratzen du martxan jatzen. Ekarri dugu, urrengo urteko espediziorako trailerra, edo, ez? Eta hor badaukagu bideogile batek, bideogilea ere etorri izan gurekin, eta argazkilaria, aztuintzait, garrantzitsua.
listo, argazkigile eta bideogilea bikaina eduki genula baita ere espedizioan. Bai. Bai, eta berdina gertatzea, dantza, berdina gertatzen da, kantuan, trikitixan, panderoan, ez dakize, igual gaude fase baten, mutilak... Hor, ez dakit, lan bat, hau da, parte hartzaileak irabazi behar dutelekoa. Eta hor lan bat, eta hor, da nire iritzia, hor badago ja filtro bat, ez? Hau da, zu lan bat bialtze bazu, eski ja interesa daukazu minimoa. Eta lan egite hortan, egia esan, neskak dira gehiena. Ez dakigu dan, edo lana egin behar dalako, edo ez dakigu. Baina egia da, arrazoi daukazu, eta lehenengo, orain azkeneko, igual, ja Twitterren agertu da, 260 lan jaso ditugula, hurrengo espediziorako, oso pozik gaude. Bai, eta azkeneko datuak ez dakizkigu. Badakigu hasieran lehenak entregatu zituzenak ia gehienak neskazia, baina ez dakigu, ez daukagu daturik, oraindik. Baina bai, eskerrak bitzen neska aurkezten dian, ez? Doakoa da, eta orduan nola finantzatzen zarete? Ui, ate asko jotzen. Bai, doakoa da. Horregatik lanak eta motivazio gutunak lupakin, bereziki motivazio gutunak ere, eusko ikaskuntzak zuzentzen ditu lan guztiak, hemendik eskerrak balin badago baten bat, hor izugarrizko laguntza daukagu, bai, eta gero motivazio gutunena ere, bai. Doainik da, eta horregatik nire eskertza, azkenean hor finantzatzaile pila bat ditugu, eta berai esker da doainik. Bai, eta gure helburua ere hori izan, ez? Ze azkenen hor, eta hau da nire iritzia ere, hor badaukagu giltza bat. Hau da, etortzen direnak, hau da, nire guraso batek esan dut, ez nik ordaindu dut. Hau dira, espedizio hau aurrera emateko guk ditugun irizpideak, eta hor pixka bat minimo batudan sartu behar izate, respetua, eta hor ere badaukagu giltza zentzu hortan, ez? Da nire iritzia, Eta nola lortu dan dirua, ate asko jotzen. Eta eskerrak, lista oso luzea da. Eta, zorionez badaukagu gizarte bat, euskararekiko asko mugitzeko prest da ona, eta proiektuak bat egiten dunez interes horiekin, lortu dugu diru laguntza. Eta asko dira, laguntza, baina finantzieroa evidentemente dago, baina gero badago baita ere laguntza bat, adibidez esan dut eusko ikaskuntza, baina eske ez gustatzen hastea ze pilo bat daude zerrendan, baina udaletxeak, frontoiak, polikiroldegik, ikastolak eta eskola publik, berdintzait ikastola esan dut, baina edozein, beraien espazioak ireki dizkigute, dutxak ireki dizkigute, lotarako lekuak ireki dizkigute, eta hori ez da ordaintzen. Hori da, edo parte hartu zuten musikariak edo handiako zuten dara bestela, zuzkan 2 ordu libre, eta ez izan 2 ordu. Orduan, gauza horiek ez dira ordaintzen, baina egia esan, evidentende finantziazio handia behar izan dugu ontarako, janaria adibidez, hori da gehiena janaria kubritzen. Ja está,